Berak esan du bere urte amaierako azken diskursoa dela, bere ibilbide politikoan, da hala da. Eta nik uste ibilbide horren azterketa bat ere egin duela, ez? Oso labur bildu du. Da nik uste herri honi eman diola norabide politikoan, sozialean eta ekonomikoan sendotasuna. Herri baloreak ere hor daudela, balore komunitarioak, eta azkenean erabakitasuna ere, autogobernuaren eskutik. Da horrek jarri gaitu gizarte eta herri bezala beste maila batetan. Ukaezina da. Hemen populista asko dago, izkutuan, eta horiek ez daukate alternatibarik. Esaten dutena da, ziklo bat agortu dela, ez? Badirudi halako zea bat, gertaera klimatiko bat gertatu dela, ez? Aizu hemen lehendakarianek gobernu desberdinak gidatu izan ditu, baina etorkizunari begira nik uste oso oinarri sendoa jarri ditula. Eta etorkizun berri hori egingo da, gauzatuko da balore komunitarioetan, herri baloreetan, eta sendotasun minimo bat etorkizunari begira behar du. Eta hori da nik uste Jaurlaritzak eta lehendakariak eman diona. Etorkizunari begira eta nik uste guztiok behintzat alde hortatikan baita ere guk alderdi bezala eskertu behar diogula berari eta Jaurlaritzari, Jaurlaritza ezberdinei egin duten lana.